partzertiz, zorionak Euskadiko txapelketako podiumean izan zara gaurkoan, 3. postua lortuta lasterketan, Euskadiko txapeldun zea 27 nola jundaguna? Bueno, pixka gorra, hasieratik euritan ibili gea, eta batez be jeitziretan egin dira eskapadak, grupoka asko zatitu da pelotoie, eta askotan geratu gea atzean beldurra gaitik. Atzetikan askotan baita rematzen taldekide batekin biok batera, porque zizkiguten erreleborik emoten, eta azkenen gogorra egin zaigu, baina azkenen aurreko taldie harrapatu dugu, eta pozik, ez? Gero jaztinean erabakin da. Atzo latze irabazi ostean, gaurkoan asko mugitu duzu lasterketa. Bai, atxokoak animoak eman zizkigun, eta azkenen gaur pozik irten geha, gogoekin. Ia izteko mundu ezin hobea. Bai, oso ondo amaituta, gaina azkenengo aztek pixkat kilikolo ibilin geha entrenokin pixkat bola jain da, eta honek eske oindikan ez dut sinesten. Zorionak. Bai, mi esker.